nik 19 urte eukiko nituen ikastolak sortu zirenean, 77-78an. Durangoko ikastola izango da zaharren taikoa inguruan, ustez, 77an, galdetzen dut. Ze 78an, hasi nintzen ni Otxandion. Eta Durangoko ikastola aurretik zegoen. Zenbat hilabetez ez dakit. Ni praktikak egin dituen Kurutxaga Kolonjan, zuzendari izan zen Arratiako Miren Artetxerekin, hilabeteko praktika egin nuen, Otxandiore ikastolara joan nintzenean denik, 78-79ko ikasturtea egin nuen Otxandion. Beraz, ja hortik ja datoz beste konpromiso batzuk, guk ikusten genuelako herrian zegoen hizkuntzaren gaineko zapalkuntza hori, ezta? Frankon denborako presio hori, galerazte hori, gure hizkuntzan ikasi ezin hori, horreri buelta eman behar zitzaiola ikusi genuen, konpromiso sozial moduan, ze praktikamente Iurretan esan euskerarik entzuten, Durangon esan euskerarik entzuten, gainbera zetorren dana, eta eskoletan ez zegoen euskeraren dako lekurik, behintzat asfaltoan bizi ziren entzat.